Bueno, kontau, azkenian berdinketa lortu gana usastan, baina Bilbao Atletiken kontra lortu dezakegu irabaztia liga, ez? Politxe esangoa. Bai, ni uste jende asko hori espero dula, ez? Aurre egun alde batetik, ez dizut esango poza, baina aukeri eukitzi da. Hemen gauza ondo da hemen bukatzeko, eta afizioa eskaini ahal izeteko, eta movida hori guztire, pues, asko zobeto, eta partidue, idoneo bezala presentatzea, filial bada, eta hauen aurrien gogor joka behar dut, eta etxingeletzen 3 puntu, eta zehare bai, txapelketa. Oida, ni berdinketa, erosestan berdinketa lortuta geho, nik iganden behintzat nik desiatzen egon kulturalek irabaztia. Ze igande batian dana bakoitza bere etxian eta hola loiga lortzia ez da polita, ez? De sobrao juti ere ez da hona, horre oindi ligue litzea, eta kulturale berdin du galdu azun, hobe. Baina, ez da hori pasau, eta 10 puntura dut, eta oindik iztutzen zegoiko bebeaile, eta guk eurie lehen bailen finikita gardu, eta hola garaipen batekin, goza bat izan zen, ez? Igandean irabaziz gero, ospatu ingo da, liga irabazita, ospatu inbeharkoa, ez? Baietz pentsatzen, ez da hi, baina hola gauza berezire die, eta berezire die, gauza guztire eta, ez? Madrian ospau ingenuen, da pentsatze baietz, ez? Zerbait pentsatu dezute, zerbait hitzein dezute? Lehen ni komentario bat inden, afai emat hola pendiente baukeu, eta igual politia izango zela, igandea pasatzea, igandeen jartzea, hartara, hori, kuerpo tekniko egin da dana itzen behar da, ikusiko dugu. Atea laizke, baina, printzipioz, nik guztuak gonitzen. Eta gero zubietan pasillo. Jendik guztua ikusiko luke hori, zubietan agertzen pasatzean. Zate izu, eta gauzak partida joan behar dut, eta oin minutu gutxiok egun jendintza hori aukera politika guretzago partidu importante dira, eta gero baita playoffa motorra ezela hartzeko, jendit eskantzatzeko, eta zubietan izangoa, ez? Gu printzipioz irazte hau ezarea, pasillo, no pasillo, lo que sea, si se puede arrollar, y aurrea, ez?